Pertsona guztientzat bizi izan dugun egoera benetan zaila izan den arren, urte ona izan dugula esan dezakegu. Kirolarloan behintzat. Arrobiko gaztez betetako talde batekin Europa Ligera itzuli gara. Eta ligan hor jarraitzen dugu. Europarako postu bat lortzeko borrokan. Bi taldeekin. Eta Sansek bigarren mailara lortutako egoera historikoaz gain. Eta azkenean, urtebete itxaron ondoren, Errege Kopako final bat jokatu dugu berriro. Eta irabazi egin dugu. 34 urte genera matzan etxera ekarri gabe. Baina ezin izan dugu ospatu. Edo ez behintzat, nahiko genukeen bezala. Zuekin guztiekin. Baina ondo pentsatzen badugu, beste gauza garrantzitsu batzuk ere ezin izan ditugu ospatu. Ezin izan ditugu gure seme alaben urte betetzeak ospatu. Ez da gure gurasoen ezkontza urte hurrena ere. Ezin izan genituen gure aiton amonak bisitatu. Ezin izan ginen oporretan joan. San Sebastian egun ere ezin izan genuen ospatu. Gabonetan ere ezin izan ginen familia osoarekin elkartu. Ez da, jada ez daudenei agur esan ere. Beraz, urte berrirako, gure naia, bizia ematen diguten gauza txiki hauek guztiak ospatu ahal izatea da. Eta ea laster, beste zerbait ospatzen dugun. Ospatzeke asko duen 2022 batengatik.